Azkal aurretik bi praktika edo bi esperientzia konpartituko ditugu, eta lehengoa Legazpiko hezkuntza maila. 2024ko urtarrilean sortutako espazioa da hezkuntza maila, eta herriko eragileak saretzeko, harremanak sendotzeko eta erronka partekatuei elkarrekin erantzuteko sortu zen, edo sortu da, eta horretarako gurekin dauzkagu gaur Isa Sanz, hezkuntza eta gazteria teknikaria, Legazpiko udaleko hezkuntza eta gazteria teknikaria, eta bestetik Eneritz Beldarrain, Olamendi BHIko zuzendaria eta hezkuntza maiko parte hartzailea. Orduan, igual Isa, zurekin hasiko naiz kontatu guzu, nondik sortzen da, edo nondik dator hezkuntza maila sortzeko beharra? Bueno, egunon, lehenik eta behin, eskerrik asko emandako aukeragatik, eta gure proiektuaren berri, hemen eman diguzuen aukeragatik. Gu hezkuntza batzorde bezala bai funtzionatzen genuen aspaldidanik, eta bai bagenduken ekintzen batzorde bat, nun erronka amankomunei edo aurre iteko foroa genduken, ez? Baina hori denboran poderioz hiltzen junzan, eta legealdi berriarekin batera ikusi izan horrei eutxin barra zegoela, ez? Eta alde horretatik planteatu zen, holako hezkuntza maila edo pixkat eragile guztiak, bai hezkuntza formalekok eta ez formalekok biltzen zuen foro bat martxan jartzeko beharra. Eta hortikan hasi ginen 2024ko urtarrilean, 23an pixka bazelan bideratuko genuen eta guzti hori, eta hola hasi ginen. Esan behar dugu, nahiko erantzun positiboa edo jaso genula, herriko hezkuntza eragileen aldetikan, eta gustora egia gaur egun oraindikan hor gaudela lanean, eta guretzat baliogarria izan da nolabait ikuskera estrategiko hori eta behar partikularretatik abiatuz, baina ikuspegi komunitario hori lantzea, ez? Eta, hortikan gabiltza, 2004an zehar pixkat lantaldearen alduntzea eta landu genuen pixkat, eta lidergoa eta sustatu, eta orain egia ja, bere momentuan definitu genituen hainbat erronketatik tiraika jungea iten, eta orain landuko dugu aizialdi, aurretan eraben aizialdiko eskaintza zelan dagoen, bai eskola barruan eta eskolas kanpon herri mailan. Baina, tartean landu ditugu bestelako horretan eraben ongizatea, eta bestelako erronka ezberdinak. Bai. Eta ze helburu dauzka hezkuntza mailak edo? Hasiera batetan, udala etorri zitzaigun, eskatzen, prest egongo ginen, hezkuntza mailan parte hartze hortan, abian jartzen, helburua zan, ez desberdinak egiten gaituen ikuspuntutik abiatuta, baizik eta ditugun arazo komunak, bete behar edo ikusten ditugun, aman komunak ditugun arazo horiek, danak bateraturik lan egiteko bide bat eskaintzen ziguten, eta ekintza batzuk, plangintza bat egitea proposatzen zuten. Horrekin batera, nik ikusten dut eta urte terdi daramagoia proiektu honen buru, zer egin dugu? Hezkuntza mailan sortu den giroa, sortu den konplizitatea, sortu diren arauekin, egin duguna da hezkuntza maila pixkat, ahalduntzea, boterea lortzea, bestea etxai bezala ez ikustea, eta danak batera gauza gehiago egin daitezkena, eta batez ere udala bertan egondik, ekonomiko laguntza ere hortxe daukagu, aldenean, eta horrek bideratu ditu aurretik egin ezingo genituzken gauzak, danak bateratuta, eta
erronkak lerro batean jarriz. Zeintzuk osatzen dezue hezkuntza maila? Dena lan dinamika. Hezkuntza mailan 10-15 pertsona elkartzen gara normalean. Ze partaide gaude? Pues alde batetik gaude hezkuntza formaleko ikastetxeak Legazpin 2 lerro daude, ez daude 3 gutxienez, batetik aztegi ikastola daukagu, eta beste batetik eskola publikoa, Olamendi eskola publikoa. Baina, 2 lerroak daude, eta 2 lerroak, beraien hartu emanak, hobeto okerrago hortxe joan dira. Bakoitzak bere ibilbidea errespetuz tratatzen gara batetik bestera, hortxe. Hoietatik zuzendariak bagoaz, ni bertako zuzendaria naiz, eta hoietako baten Olamendiko zuzendaria naiz, eta horiek bagoaz eta gurekin batera ere, zuzendaritza taldean dauden beste bat edo 2 batutan ikasketa burua, horiek. Ondoren, gure guraso batzuk ere badoaz ordezkari bezala, ikastetxe bakoitzetik eskaintzen da, joan daiteke guraso arduradun bat. Bestalde, horiek hezkuntza formalari dagokionez. Bestalde, hezkuntza ez formaletik badoaz nerabe zerbitzutik, bertako koordinatzailea, eta Doinua Musika Eskolako zuzendari eta ikasketa burua ere bertaratzen dira. Aisialdian ere bertan zer egiten duten, nola bideratu ditzakegun gauzak, eta kontutan hartzeko bereiek ere zaitasun berdinekin egiten dutela topo. Eta horiek gara, hezkuntzari dagokion arletik, eta aparte, daude udal teknikaria isa, eta udal zinegotzia ere bertan dago. Eta noski, bide hau ahalbidetu duten Lujarreko teknikariak, bai? Elkarremana hobetuz aurrera egiteko aukera, Lujarri, udalak aukera hori eman zuen, eta benetan funtzionatu du gurean. Zuk esan dezun bezala, jabukatzeko lan dinamikaren arlora sartzen bagera, 2024ko urtarrilean hasiera, beraz urte terdi ez gara 2 urtetara iristen, eta ikasturtean 5-6 bat bilera egiten ditugu pare bat ordukoak. Hasiera eta amaiera bat daukate, eta hor, ateratzen dena aurrera ondo, eta bestera hurrengo bilerarako ez da gainkarga handia, bai? Eta, hezkuntza maila desberdin hauetan, gu elkartzen garen 10-15 pertsona horietaz aparte, egon dira beste 2 puntu. Lehenengo urtean, 2024an, maiatza inguruan, gurasoak elkartu ziren, ikastetxe desberdinetako gurasoekin egin zen hezkuntza mahai bat, eta lehenengo urtean ikasleak ere bertaratu ziren, eta LH6 eta DBH 3 mailako ikasleekin egin zen beste hezkuntza mahai bat. Orduan, bagoaz, hainbat ere mutara ere iristen, eta ikuspuntua ahalik eta zabalena izateko aukerak irikitzen. Prozesu hauek arnaz luzekoak dira, ez dira egun batetik bestera erronkei eta dauden, egon daitezken zailtasun horiei erantzuten, eta jakin badakigu, matrikulazio garaiak adibidez zailtasunak ekartzen ditula, hainbat ekintza, herrian hainbat ekintzaren antolaketak eta ere ekarri ditula, edo arrotu ditula hautsak, zehazki, ekintza baten harira piztu zen edo gatazka, hori nola kudeatu dezu edo, nola heltzen zaio horri hezkuntza mailean? Pizkat aipatu du neritzek 5 bat edo 6 bat hezkuntza maile itzen ditugula, baina horrezaz gaine bai badau talde eragile bat. Talde eragile horretan gaude, Lujarreko 2 kide bat, eta gero udalekok, zinegotzia eta biok. Eta hortikan juten geha pixkat, ikusten zelako dinamikak ematen diran, eta momentu baten, naiz eta aurreikuspen bat egin ikasturte honetan ze lanketa motakin daitezken,
horren jarraipen zuzena egiten dugu eta hor ikusten dugu, tentsioak baldin badaude, zelan bideratu eta normalean herri mailan dauden dinamikak edo guzti hori partekatu egiten ditugu Elhuyarreko leirerekin eta berarekin moldatzen ditugu gauza guzti horiek, ez? Orduan horrek bai ematen digu pizkat, gertuko jarraipen hori egiteko aukera eta dinamikak edo, txertatzeko beste modu batera, laguntzeko, hor nolabait egosten ari dana bateratzeko eta alik eta saio emankorrenak izateko. Eta hor, egon ziren inauterien inguruko kontuk eta, gero kontako do pizkaten eritzek, baino baita, bere momentuan adibidez diagnostiko bat egin zan, hasieratikan, berak aipatu ditun talde eragile guztiekin, udaleko teknikariekin eta herri mailako beste eragileekin ikusteko, ze arazoak zeuden, edo, zerri heldu barko genioken olako hezkuntza mailan, ez? Eta hortikan ikusten zan, bazegon hor minen bat, bi eskolen ereduen artean, eta, bizitzak berak sortzen ditun, hainbat arazo, ez? Guk horrei deitu genion minak, min horiek nolabait ikusi genuen, horrei eutxin bar diogu, hau da ezinbesteko arazo bat eutxi bar dioguna eta gero jungo gea besteak egiten, ez? Eta momentu baten planteatu zen, ez zala beharrezkoa, pentsatzen genuen gurasoen aldetikan berak aipatu don saio horietan irtengo zala, horren lanketa, baina planteatu duzan ezet. Hobe zala, bestelako erronkei eustea eta hori nolabait aparkatzea. Baina oingon berriro ikasturte berriarekin, berriro joku arauak eta lantzen ibiligea, eta berpasatu ditugu pizkat zeintzu ziren gure arauak eta gure gauzak, ez? Eta min hoien inguruan, komentatzen genuen, hau zer, ez deu landu eta ez da atera ezer, baina, bazpare utziko deu. Bazpare utziko dugu hor, eta momentu baten minoiek loratzen badira, eutxiko diogu. Eta pizkat, horrela gabiltza. Bide ematen, sortzen dan guzti horrei. Baina, inauteriak gauza berezia izan zen. Bai, eta hezkuntza maitik kanpo dago, adierazi genuen, naiz eta bertan gaudenak, hezkuntza mailan gaudenak, gero badugun paraleloki bilera bat, udalak antolatzen dituen herri mailako jai egitarauak antolatzeko, eta más o menos berdinagaren, baina ez da hezkuntza mailan olako gauza tratatzen ez balimada arazoren bat egon dela. Horrelako gauzak, baditugu udalak bideratzen ditu, San Nikolas, Olentzeroren erronda, eta iauterik. Eta iauteriak normalean, lehen urtean ez, baina matrikulazio kanpainarekin bat, eta hor joku arau batzuk ezarrita zeuden, eta joku arau horiek betetzea agindua zen, baina betetzea agindua zen bileretara joan ginen horiek. Gero gure atzean dagoen hezkuntza komunitateak ez zituen hainbat gauza ongi egin, orduan ez ginen ondo izan adierazi genuena gure komunitateari zeintzuk ziren arau horiek, zeintzuk ziren joku arau horiek, eta batez ere desmadrea egon zan gure arteko komunikazio ezan. Hasi lehenago, txanda pasa egin, esan dugu Olamendi, Aztegi, urte batetan batzuk pasatzen dira kale nagusitik lehena eta plazara iristen dira, desfile bada. Eta gero bertan, plazan, pare bat ekitaldi, danak bateratua egitea, izan zan kriston lorpena, lortu dugu. Aurtengo iauteriak dira, niretzat ikasturte aldatu den arren, aurtengo iauterietan, deskoordinazio totala. Horrek, imaginatu, nahasmendu pila, ezinegona, tentsioa, frustrazioa, mina, berriro plazan, eta,
hezkuntza mai oso bat, baztertuta geneukan guzti hau hezkuntza mailan egitea, baina hezkuntza mai bat erabili behar izan genuen, ulertzeko zer gertatu zen, berriz ez gertatzeko horrelako egoera bat, eta, egin zutenak empatia baten bidez, eta danak dakigu hor ordezkari goazela, hor zuzendari bezala noa, eta nire atzean hezkuntza komunitate oso batek nik hartu dudan, edo guk hartu dugun erabaki hori jakin errespetatu eta bultzatu egin behar duela, eta horrelako gauzak, ez dira horren erresak, ordezkari bezala goazelako. Bai? Hain zuzen, urrengo galdera hori da ez, eragile ezberdinak zaudete hezkuntza mailan parte hartzen, nola bizi dezu, ez? Horrelako espazio batan, eragile baten ordezkari izatea, ez? Bakoitzak bere balioak, emozioak, ikuspegiak ekartzen ditu, baina rola ere, ez? Rola zure kasuan zuzendari bezala, nola bizi dezu hori, edo nola daramazu? Garbi dago, hezkuntza mailak dituen joku arau guztiak, errespetua, empatia, isilpeko gauzak direla, bete egin behar dituzula, eta areagoa zen bakoitzean, joku arau horiek oso presente ditugu. Ni, Olamendiko zuzendari naiz, eta gaur hezkuntza mailako ordezkari bezala ere etorri naizona. Orduan, zenbat aldiz ordezkatzen dugun eta gure hitza jartzen ditugun talde bat ordezkatuz. Orduan, guzti hori asko zaindu behar da, eta honea gentozela, jakinaren gainean zauden, zeintzuk etorriko ginen onartu edo bateratuta izan zen, baina hitz egingo genuen guzti hau, partekatu egin deu, eta beraiek zerbait eraldatu nahi baldin badute, zerbait aldatu gehitu, aukera hori izan dute. Orduan, beti da zaintza gune hortatik, beti errespetua, joko arauak beti presente, beste bat, gatoz mundu oso desberdinetatik, bakoitzak bere bidea, nik ondo, nik gaizki, zuko beto hori baztertu egin behar dugu, eta abia puntua beti izan behar da danentzako positiboa izango den zerbait. Erronka izan daiteke gure gaztediaren euskera maila. Hori bai beraiei, bai guri, bai musika eskolari, bai denei inporta zaigu. Hor galdu behar ditugu indarrak, hor jarri behar dugu begirada, ez norberak bere ikastetxean nola egiten dituen, horrelako gauzak ez, errespetua berriro ere bai. Eta, klaro, hau oso polita da, baina zuzendaria zara, eta hezkuntza mailera zoazen momentu hortan, 5 aldiz urtean, ikasturtean, normalean emozioz beteta goaz. Zergatik, goizeko 10 dira, osteguna da, eta ikuskaria deika daukazu, ama batek ez daki zer, mutiko batek kristonali hau du, mutiko neska bertzen zait, eta hezkuntza mailara zoaz. Eta emozio guzti horiek, orduan, baina ni, eta bai ondokoa. Osea, egoera oso antzekoak. Orduan, hezkuntza mailara goaz tentsio batekin, eta lehengo gauza elkartu, eta giro politi hori sortzea, kafe baten eta pasta baten inguruan hor, gestea, eta gero, Elujarrek eta Tasiok batez ere bideratzen ditun, guazen jolaseran gure txipa aldatzea, eta zertara etorri garen enfokatzea oso importantea iruditzen zait. Horregatik esan dut, Elujarko teknikariak oso ondo bideratzen dutela, zatik hor gaudenak, badugu gainkarga bat, eta fokua jartzeko oso lagungarria da. Metodologia hori oso lagungarria da. Orduan, zer? Erantzunkizun asko. Erantzunkizun pisua, joko arauak hemen, joko arauak han, joko arauetan isilpena, isiltasuna, konfidantzantasuna, ezakizer, baina gera, nire atzean dauden hezkuntza komunitariari esan inberriot, haizu, hemen, hau adostu dugu, zer bai, zer ez, beti erantzunkizun hori nola aurrera eraman, hori da, gure barruan daukaguna, eta horrekin aurrera joan behar dugu.
hola da. Hor, ez, oin esaten duzun hortatik komunikazioaren garrantzia, ez da, zubi lan hori nola egitea, ez, hizkuntza mailean ematen dan hori, eta konfidentziala dan espazio hortatik, edo konfiantza dan espazio hortatik nola eraman ere hizkuntza komunitatera. Hor, ze adostasunetara edo zer... Pizkat guztion artean adostuta, gero talde eragilean aipatu den bezala lantzen deguna, baina komunikazio plan bat adosten dugu, eta egiten dugun guztia nolabait hezkuntza mailaren oneritziarekin aurrera eramaten dugu. Hor azkenen konfiantza eta koherentzia sortzeko tresna da komunikazioarena, eta bai saio guztien aktak partekatu egiten ditugu, ez bakarrik mailen parte hartzen dugunokin, baita hezkuntzan ari diren aurreskolakoekin eta epako ordezkariekin, eta baita udal mailan oposizioan dauden beste taldekoekin ere bai. Beti ere, hori, konfidialtasuna eta horrian jarrita, hau ezin da dozeinetan banatu, eta, pixkat, hori, aipatzen ditugun joku arau horiek dielako, kontuan izan barrekoak, ez? Gero pixkat, gaiak lantzen juten gean ala, baita sortzen dira, euskarri berezi batzuk, igual gai baten inguruan, hau duzuen komunitatera trasladatzeko, sortu dugu dokumentu hau, eta, hau da, erabildezakeguna, orduan, alde horretatik gauza guzti horiek ondo zaintzen direla, ez? Eta, ondikan hori bai da gure erronka komunikazio bera. Oin hirugarren ikasturtea esan dezagune hasi deula, eta aurreko nere planteatu genuen azkenengo saioan. Eta hau zelan ingo dugu aurten. Iaz berak aipatu duen bezala ongizate emozionala landu zan ikasgeletan, eta gero topaketa haundi bat egin zan herriko plazan, eta dekalogo bat osatuz eta guzti hori, eta orduan hori toki publiko baten egin behar genuenez, orduan azaldu barri izan genuen aizu, behitu jarduera aurrera eman behar dugu, eta rigea, naiz eta isilean nola bait, lan hau egiten, hezkuntza maitikan, eta kontestua markatu genuen guzti hori azaltzeko. Baina bestela ez geha inoiz azaldu, ez prentxaurreko panten, ez olakoik ez dugu egin, hasi geha pizkat, guazen poliki-poliki tresna hau martxan jartzea, esperimentatzea, aber zertan eta nola goaz aurrea, eta, esaten nuena. Oingon ikusi dugu, bi momentutan, bai komeni zaigula, berriro gogoraraztea hezkuntza maila zelan dan, zertan ari gean, eta aurten aipatu dut lehen aisialdiko diagnostiko hori egin behar degula, orduan saio horretan, orain behar bada datorren hilabetean, edo salduko degula hori egiteko asmoa daukegula, eta gero kurtsoaren amaieran gutxi gora bera, emaitza horien berria saldu, eta pizkat, hori lantzen jun poliki-poliki esatio herri mailan, esaten dugunen hezkuntza maila, jende behitzen du, zertan egizate? Ez elkartu itxen geha, eta hori itxen deu, eta erronkak, eta bat, eta beste, eta konpartitu, baina, ez da gauza bat, atea gehan, hau da gure produktua, eta ez. Orduan, alde horretatik, guzti hori ere zaintzen nahian zerbait dela. Zeintzu dira, urrengo urratsak? Urrengo urratsak eta beti bezala lehengo baliabideak edo egoera zuzena izan behar da, eta mundu guztia zaindu, nitik gura pasatzeko errealitate hortan, erronkak ondo identifikatu behar ditugu, eta hortan sartu. 2025-26 ikasturtean, Isak esan duen bezala, ez da hezkuntza formalean, ez dugu hezkuntza formala aztertuko, baizik eta aisialdiko legazpiko egungo mapa edo argazki bat aterako diogu, eta prozesu hori abian jarriko da. Nola egin, nola bideratu, ez zer galdetu behar dan,
ze aukera dauzkaten ikusi, ze oztopo dituzten, eta mapa guzti horrekin hordik lan hildoak aterako ditugula suposatzen dut, eta zer hobetu, nola bideratu ikusi ahal izango dugu. Bale, hortik aparte, lehengo urtean eta gure gaztedi eta aurren ongizatea kontutan hartuta, ongi izate eza kontutan hartuta, lehengo urtean hor saiakera asko eta desberdinak egin genituen, baina aurten eta udalak diru laguntza batzuk lortu ditu, eta diseinatu eta implementatuko da ongizate emozionalako zerbitzu bat. Oraindik ez dago abian, aurten hori bideratuko da, eta ikusiko dugu. Zatik orain arte egin ditugun gauzak, beti ere prebentzioaren arloan izan dira, eta txikiei ezarritakoak izan dira. Euskara bideratzeko laguntzak eskaini ditugu, baina lehen hezkuntzan, ni bigarren hezkuntzakoa izanik niri ez zait tokatzen, baina garbi daukat, lehen hezkuntzan inbertituta bigarren hezkuntzara iritsiko dela hobekuntza hori, iristen bada. Bestalde, hainbat gauza egin ditugu, prebentzioeran. Baina ja gaur egun ez gaude nerabeak ez daude prebenitzeko momentuan, eta ongieza oso nabarmena da ikastetxeetan, eta ikastetxe guztietan ikusten dugunez hori, orain diru laguntza honekin eta udalak diseinatzen duen horrekin, ea ja gaizki dagon ez prebentzioan baizik eta eragiten dugun sortu dugun edo sortu den egoera hau hobetze aldera. Bestalde, urteak daramatzagu, lehen urtetik, udalarik eta nire ustez herriari ere onura egingo lioke ikastetxe eta gauza guztiak egutegi berdina izango bagendu. Hor daukagu beti erronka bat. Baina, klaro, horrazten gara lehenengo arauak hezkuntza jartzen ditu. Bigarrenak, udalerriak, legazpiko jaiegunak zeintzuk diren kokatu behar ditugu. Gero, adosten dugu hezkuntzan baian zerbait, bai. Baina gero, zuzendariak bagoaz gure atzeko guztiak eta onartu behar dute. Orduan, prozesua ez da horren erresa. Ez da lortzen, baina saiakera egiten jarraituko dugula adostu dugu. Egunen batetan agian lortuko dugu, edo urteren batetan. Oraingoz ez da? Bueno, ez da. Aguas, poliki. Eta azkena... Aurten lortu dugu, edo dezue, edo nahi dugun bezala. Urriak 31an hiru ikastetxek jai hartzea, eta... Uste dut konziditzen dugun egun bakarra dela. Hori da, beste gorriaz gain, baina, aizu, gau beltza ospatzeko eta motorratzeko aukera izan dute, eta familien bi ikastetxeak aurrez aurre jartzen ditugu aste santuak. Batek, 15 egun osoa ernaitu, besteak aste santua ostegunean hasten da. Eta 3 egun horiek nun kokatu, hor kriston desmadrea dau. Gaur aztegik libre du musika eskolak ematen ditu klaseak olamendik bai, azkenean aztegiko nola libre duten musika eskolara ez doaz, nerabe zerbitzua ez dakit iriki behar duen lehenago berandugo, horrelako gauzak ez dugu lortu. Ez dugu lortu. Berdin da. Hori da. Baina bidea importantea da. Etorrikoa, etorri behar bada, eta bestela, ezin da. Hori onartzea ere, ikuste dut, asko balio dula. Ez? Onartzea ez gehala kapaz. Eta hasi ginen horrekin, lehenengo urtekoa izan zen, egutegi bateratu bat lortzen deun. Bigarrenen, zerbait egin da, urrengoan, ez dakit, gu geuk sortu behar dugu eta gu geuk egin. Berrez esaten dut hori zaila da. Guk eramango dugu zuzendari bezala gure erabakia, eta gero, edozein irakaslek egin dezake beste proposamen bat. Eta beste proposamen hori ez da hezkuntza mailaria, ez da herriari begira, da nire jaiegunak nahi ditudan bezala, nik nahi ditut, eta klaro, oso proposamen politia baldin bada beste guztia, berdin zaigu, beste irakasle guztiari. Orduan, aurrera aterako da,
irakaslegoaren nahiaren arabera. Vale. Bueno, Azkenik, Bai. zailtasun orain arteko ibilbidean, Leno Mikel eta Iñakirire luzatzen nien galdera hori. Zer geratzen da zuekin, ikusezina bada ere, benetan eraldatzaile izan dana bide honetan. Bueno, lehen ez dugu komentau baita, baino gure asmoa da aipatu ditun gai guzti horietaz gain, azkenen pizkat hezkuntza udal kontseiluari edo foko hor jartzea, ez? Bueno, orain borontatea ondan nolabait guzti hau martxan jartzeko, baina gero urrengo gobernu edo etorriko dan gobernuaren zain egotea, ez genuke nahiko genuke pixkat oinarri batzuk ja sendoa jarri, eta hezkuntza legeak berak ere aitortzen ditun udaleko kontseilu horiek sortzen jutea, ez? Ikuspegi komunitario eta bestelako eragilekin. Orduan horrei ere usteko asmoa daukagu eta hor jarriko gea baita. Aurtengo programaren momentu batean horrei ere ustea nahiko genioke, ez? Eta gero zer gelditzen da guretako eta eraldatzailea, nire kasuan pixkat, hori guztion ahotsak balio berezia daukela, ez? Azkenen, esaten dugun guztia hor konpartitzeak eta aitortzea ere bai, ez? Bakoitzak itxen duen lana, bakoitzak itxen duen ekarpena, niretako horrek balio handia dauke, ez? Eta, aipatzen ditugun balore horiek praktikan jartzea, ez? Eta, ekintza batean, askotan desmoronatzen dana, eta teoria oso ondo dakigula, baina gero praktikan gauzak desmorona egiten diena, horretaz ere ikastea, asko balio dula, ez? Eta nik askotan esaten dut, ez? Batzen gaituzten gauzak, ezberdintzen gaituztenak baino gehiago direla, eta horrekin gelditzen naiz. Praktikan eta trebatzen eta itxen, lortzen deula, azkenen itxeko modu bat, eta hori da balioan jarriko nukena. Neritz, zure kasuan? Nire ustez izan da, pentsatuko ez nuken pertsona batzuekin, kontrako posizioan gaudelako, harreman estu bat, konfiantzazko harreman bat, ondo, baloratzen dut oso positibo, eta baloratzen dut positibo ez desberdintzen gaituzten gauza guzti horiengatik, baizik eta batzen edo ikusten ditugun erronkak berdinak direlako, eta berdin da nondik datozen, erronka berdin horien aurrean bateratuak lan egiten dugunean, bakarka lan egiten dugunean, baina etekin asko zaundiago sortzen denez, ondo, iruditzen zait, hazia bota degula, lan asko gelditzen dela, eta agian uzta jasoko dugula, baina uzta hori ere noiz, hau ez da eraikin bat egin, honek, hau da etengabeko lana, eta etengabeko lan horren ondorioak, edo egiten ari zaren ondo edo ez dugu behatuko. Aldaketa behar da, ongizatea gaizki dago, moldatzen dugun, gizarte zoriontsu bat badugun, eta behiratu ez ditugu gure aurretan erabeak, eta euskerarekin zer gertatzen den, baina hortarako urteak pasa behar dira, orduan, esperantza ezin galdu eta lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko bioi.